zer da zuretzat ordena, eta jakin nahiko nuke ea pentsatzen duzun dela kausa den horren kontrakoa edo ez. Potentea galdera. Ea, kaosa eta ordena, ez da ordena eta desordena, hori hasteko. Desordena da, aurrez ordenean egondako zerbait, dagonean desordenatua, hitzak dion bezala. Eta ondorioz aurrez orden bat egondanez, berriz ere desorden hori ordenera bueltatzea nahiko erreza da. Aurrez badakigulako gauza bakoitza non dijoan, esan genezake. Kasu gehienetan gertatzen dena, da etxaskotan esaten denean desordena dagola, edo lan espazio batean, eta ez dela dagoena desordena, dago espazio kaotiko bat. Azken finean, gauza bakoitzak ez daukalako bere lekua, ez dagolako kategorizatua, ez dira gauza jartzen, ez gauza multzoak erabileraren da maiztasunaren arabera, maiz ikusten dituzu, ez dakit, ohikoan erabiltzen ez direnak oso eskura, eta berriz egunerokoan erabiltzen direnak ez, hala nola, ez? Orduan, nik beti pentsatu izan dut, eta lehenengo irakurketan egia da ordena eta kausa izango liratekela, esan genezake txanpon baten bi aldeak. Baina badago beste irakurketa bat, agian sakonagoa edo nik behintzat gaur egun egin deten irakurketa, ez? Esperientzia ezberdinen gatikan, eta gero asko gustatzen zaidan esaldi bat dago, Eduard Lorenzena dela, kausa da ulertzen ez dugun ordena, edo oraindik ulertzen ez dugun ordena. Hau da, kausaren teoriaren sortzailea, nahi dute, distantzia handia daude beratan ere artean, ez da? Baina nire iruditzen zait, ordena ere badela erramienta bat bizitza edo gertatzen zaizkigun gauza asko guregana ekartzeko. Hau da, bizitza kaotikoa da, gertatzen zaizkigun gauza asko kaotikoak izaten dira. Eta gizakiak nik uste dut ordena erabiltzen dugula, errealitate hori guregana ekartzeko eta hobeto bizitzeko eta lasaiago bizitzeko. Eta orduan, espazio fisikoetara eramaten baldin badegu hau bera, noski, bizitzan daude gauza asko ez daudela gure esku. Baina gehienak esan genezake, ez? Nik uste, heldutzen goazen heinean, areta argiago daukagu, gure esku dagoena dala portzentai oso txiki bat. Baina bada zerbait berez gure esku dagoena, dala gure espazioak, gure etxea, gure lan eremua, bai? Orduan, bizitza kaotiko honetan gure espazioak ordenatuak baditugu, nire iruditzen zait beti ere lasaiago bizitzeko aukera daukagula errealitatearen aurrean. Ze pentsa, errealitate kaotikoa gure esku ez dagoena, gure etxea kaotikoa. Orduan, eta gero batek bere burua ezagutu behar du eta bere buruarekin gustora egon, da esaten duzu, noiz, nun, nola. Hori da. Bai, orduan, pixka bat hola, galdera oso zabala da, baina nortik handi joa pixkatxu bat nire ustez. Hasiera batean bai dela bata edo bestea, baina gero irakurketa niretzako ordenak laguntzen gaitu kaos hori ulertzen edo kaos hori guregana ekartzen edo kaos hori eramangarriagoa bihurtzen zenbaitzutan. Eta adibidez, zu lanean hasten zarenean, pertsona batekin edo erakunde batekin edo dena dalakoekin, nondik abiatzen zera? Hau da, lehentasunak finkatu beharko dira, baina zeintzuk dira, hau da, lehenengo etxeko lanak? Hau da, erabilgarritasuna da, espazioak kokatzea, nondik hasten da horrelako prozesu bat? Edo nondik hasi beharko genuke? Nire egiteko modua, ni nagonean bezero batekin izaten da pertsona hori edo pertsona horiek ezagutzea. Bai beraien lan espazioan edo baita ere beraien etxean. Azkenean jakiteko zeintzu diran beraien nahiak eta beharrak. Bai, gerora errealitate hori edo beraiek erakusten didaten hori ere nik filtratu egiten dut eta gero ikusten dut fisikoki ze aukera dauden, eta zein den egoera. Bakarkako lanketa bat egingo bazenute, zuen aldetikan, niretzako autoezagutza da, garrantzitsua. Azkenean jakin, gutxinez, hausnarketa minimo bat. Nun nago, zer behar deten, zer suposatzen dit, guztione denak, zer eragiten dit, ze askotan eri bezeroak daitzen didate, esanez, Maitane, etxea gainean eroritzen zait. Ados, orduan hortikan atera, zenbat historia egon daitezken guztio denan atzetikan. Eta gero, detektatu ondoren, pertsona horren edo hoien nahiak eta beharrak eta beste filtro guztiak pasa ondoren, gero jazten gera prozesu bat normalki, izaten dena bazterketarena, niretzako basiko bat dena. Kontutan edukita gauza gehiegi ditugula, eta ez da nik esaten detelako minimalista naizelako, baizik eta 7 urte daramatzatelako errealidade ezberdinak ikusten, eta errealidadea da pilaketa eta masifikazioan bizi gerala orokorrean. Orduan, bazterketan denbora deixente pasatzen dugu, lan eremuan ez hainbeste,
lan eremuan gehiago izaten da dokumentazioaren inguruan. Baita. Hor, nik deitzen duten bazparen sindromea ere badagoelako. Bai. Hau da, legalki, badakigu 5 urte Bai, mantendu behar direla. Baino bazpare, eta bueno, oraintxe bertan, pasa ditut bulego batean, 10 ordu bakarrikan dokumentazio guztia aztertzen zer bota bardan da zerrez, eta esango nizueke, dokumentazioaren ehuneko 60, dijoala birrintzera. Ados, etxeetan, areta gehiago, ze etxeetan ja, ez da kuestio eraginkor efizientzia, ez da inobjetiboa, ja hor subjetibetasun ugari daude, ez? Hor ja txikimenduak hasten dira, hori da. bazpare, hau oparitu zidaten, honek ikutzen dit, beste harrek orduan bazterketan pasa dezakegu denbora deixente. Eta horren ondoren, hor ja bai sartzen naizela ni pixkatxu bat zuzenago. Bai, hor bai hasten naizelako, ja, normalki pertsona horiekin bazterketa egiterakoan, jendea oso ondo ezagutzeko gaitasuna daukat. Bai. Ze bazterketan gauza asko agertzen dira, ez? Eta orduan hortikan aurrera, hor ja bai nik markatzen ditutela olako linea batzuk, eta bezeroak nigan konfidatzen du, eta, bueno, adostasun batetara iristen gera, eta hor ja ni bakarrekan jartzen naiz lanean, hola baitere, gustatzen zait bezeroak eduki dezaten espazio bat, beraien nahi eta beharretara egokituak, eta bereziki beraientzako erreza izatea mantenua. Hori da. Eta gainera prozesuan ikas dezatela, gerora, autonomoak izan daitezen, espazio hori bera berrantolatu barko balute, eta beste espazio bat antolatzeko. Ze ondo. Aukeran bai behintzat. Eta gehiengoak egia esan kaina desente sartzen dira, baina... Eta badago adibidez zuri lan kutxunik, hau da, antolatzea gustatzen zaizun espaziorik edo erronkarik edo horrelako edo guztiak hartzen dituzu, badirudinez, guztiak hartzen dituzu hori badakit. Bai, baina badago jendearentzako oso superfiziala den espazio bat edo leku bat, eta jendea jakingo balu zenbat esaten duen espazio horrek, orain esango ez duena. Bota. Arropa armairua. Oso gaizki, hori nirian. Arropa armairua, bai, jende asko keparra egiten du. Arropa armairua, gauza garran, ematen du hemen hitz egin behar dugula dokumentazioa. Ez, arropa armairua. Arropa armairu batek pertsona batetaz gauza asko esaten ditu, eta bereziki bazterketak egin ez balin badira, edo autoezagutza gehiek ez balin badago ikusten da horrelako zera bat, ez? Historia bat. Bai. Historia bat. Eta arropa armairuak antolatzen, bezero gehienak orokorrean, eta armairuak antolatzerako orduan negarrasko egiten dute, gauza asko mugitzen direlako. Baina orokorrean niri gustoko guztiak. Nik bereziki gustatzen kaosetik ordena sortzea. Ze ikusten dut espazio bat eta automatikoki irudikatu egiten dut. Daukat erreztasun hori, orduan erreztasun hori edukita erabili behar nun, argi dago, ez? Baina nik askotan irudikatzen dut aseratikan nola geratuko den. Eta orduan errez egiten zaiz, behin irudikatzen dezunean espazioa, gutxi gora beraia bideratua dijoa guztia.